Eta zuek, zergatik nahi duzu euskaraz hitz egiten dain herri batean bizi? Zehazki herri kirolengatik, oso dibertigarriak eta originalak direlako. Nire ustez, euskal kulturarengatik ere, zehazki euskal dantzengatik. Niretzat oso politak dira eta... Nire ustez ere, paisaien gaitu. Zehazki, mendiak, oso politak dira. Nire ustez ere gastronomia gaitik, janari oso goxoa dagoelako. Adibidez, karapaixoa, marmitakoa, txoripana eta beste asko. Bueno, eta zuek zea uste duzu irabaziko zuela lehiaketa hau? Bueno, alde batetik zaitik, azken finean, betidanik itzen dugu beroa guk euskera eta oso importantea gure bizitzan. Eta gero, hortaz aparte de bai, zela galtzen da bilen euskeria, horrei bultzatu behar euskeria. Eta zuk, zer uste duzu? Bueno, nik uste dut nire taldekideak esan duten nahi harira, euskara bultzatzeko ekintza bat izan aldara, hau ez galtzeko eta sustatzeko abe bai. Arain bai, zuek, zergaitik?